Ondo nijoan, eta otsaila 2022ko otsailaren 3an nire aitona hil zen, nire eskuetan hil zen, ohean, eta arek beste bajoi, oraindik puntu sakonagoa eman zian, ez? Kriston bajoi uneak edukitzen dituen. Eta horietako bat, gertatu zitzaian, 2023ko abenduarak 26an, juergan irten ditan, oso ondo pasanun, tal cual, pascual, baino kontsumitu nun. Eta larunbat guztia pasanun kulpabilitate sentimendu handiarekin. Ze hostia, eta hola ezin dut. Eta sentimendu hori benetan txarra da. Orduan, zer esaten nun, neko loin behar dezu. Loin behar dezu, ala edo ala, ozkortu nintzen, eta uste ez, esan diatenez, antxiolitiko kaja oso bat janun, uste dut diazep, nero, lako zezer. Lako medikamentun baten kaja oso bat janun, eta hilda aurkitu ziaten. Eta esate diate sobredosi bat eduki dela. Eta sobredosia da. Nola gestionatzen dezu, nola kudeatzen dezu hori? Nik ongi ez nuen kostienteki egin. Ez zen suizidio intento bat izan. Ez nuen nahi nire buruaz beste egin. Nik lo egin nahi nuen. Seguro, nago hortaz. Baina ez dut gogoratzen, zer, ez nola, ez non, zer egin nuen ez dakit.